Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaur Noemi Alvarez dugu platoan. Dantza garaikideko munduan ibili dena eta oraindik ere dabilena. Eta ziur nago mundu ezezagun honi buruzko gauza asko kontatuko dizkigula. Ongi etorri, Noemi? Arratsaldeon. Zer modu zaude gaurkoan? Ongi. Bide luzea egin dut etortzeko, baina gustora. Posten naiz. Eta pixka bat nola definitzen zara zu edo nola definitzen duzu zure burua? Ze galdera zaila. Galdera zaila, baina pixkat arte eszenikoen hor termino horretan edo... Niri gustatzen zait dantza garaikidea gehien gustatzen zaidana. Eta hor, ez da komertzialena, ez da ezagunena, ez da jendeak eskatzen duena, baina niri pila bat gustatzen zait eta nire ikasleak eskatzen dute. Nirekin deskubritzen dute eta gero eskatzen dute. Ze nahiko irekia ez, edo aske puntu hori dauka dantza garaikideak ez? Eta fusionatu daitezke gauza pila bat. Gaur egun gertatzen diren gauza ezberdinak, bai teknologiaren erabilpena, bai musika, bai sentimenduak, arau guztiak apurtzen ditu dantza garaikideak. Hori da. Orduan askatasuna daukazu egiteko gauza pila bat. Eta txikitatik izan duzu gustoko edo noiz joan zinen hori deskubritzen? Ni txikitan hasi nintzen baletarekin, baleta eta euskal dantza. Musika ere bai, pizkatxo bat musika ikasten nuen, eta horrela sartu nintzen artearen munduan. Eta gero Donostin, dantza garaikideko akademia bat aurkitu nuen, pare bat gizonekin, eta uazen niretzat, zoragarriena, munduko, ez dakit, zer berezia sentitzen nuen. Kriston askatasuna, lurrarekin kontaktua, izan zen deskubrimendu berezi bat. Eta gero Bilbora joan nintzen ikastera, Bartzelonara, eta azkenian Kuban 4 urte pasan nituen. Hala? Bai, Kuban atera nuen lizentziatura dantza garaikidean, bai. Eta zenbat urte zenituen horko Donosti eskola? 18, 17 urtekin hasi nintzen dantza garaikidea egiten, bai. Eta hori ikusi zenuen argizu hori egin nahi zenuela? Zer berezia sentitzen nuen horrekin, eta ez dakit, dantza ikasi nahi nuen eta dantza partekatu, nahi erakustea pila bat gustatzen zait, baina sormena da gehien gozatzen dudana. Sormen prozesua oso polita da, eta gero publikoarekin gertatzen dena segituan bukatzen da. Baina sormen prozesua hilabete batzuk dira, edo urte bat izan daiteke, produkzio bat egiteko, eta horrek kriston plazerra ematen dizu egunerokoan. Sentsazioak, esperientziak eta emozioak kudeatzeko, eta bai, oso interesgarria da sormen prozesua. Eta orduan, gaztetan daukagun hori edo errebeldia puntu hori pixkat kudeatzeko edo disfrutatzeko erabili zenuen? Nire kasuan bai, ni oso aldrebesa izan naiz, ez naiz kalera joan eta lagunekin ibili eta bar, ez, ni oso langilea nintzen, lana eta dantza. Dantza eta lana, eta dantzatzeko aukeratu nuen ere bai ikasketak distantzian egitea, orduak sartzeko gorputzarekin eta bar. Orduan nire aizpak esaten zidan, bakarrik geldituko zea muldu hontan, jendea juerga eta jaiak eta ni nekatuta nebilen. Baina dantzak eman didana ez dit beste ezerk eman, eta oso alaitasuna edo bide bat eman dit bizirako, beti. Dantza mota ezberdinak, momentu ezberdinak, baina beti eman dit nora begiratu, zer egin eta aurrera kajuteko gogoak eman dizkit. Nora bide bat, hor ikusi duzu zure burua, hor
bete-betean ikusten zenuen, ez? Bai, bai. Eta orduan diozu, beste ikasketa batzuk egiten zenituela hor distantzian... Bai, batxilergoa bukatu nuen distantzian. Bale. Dantza orduak sartzeko Bilbora joaten nintzen. Eta ez zirel, nola zen, nintzen ikaslea, unibertsitateko ikaslea. Orduan ezin nuen autobus hartu zarautzen Bilbora. Egin behar nuen Donostira atzeraka joan, eta langileen autobus bat erabili, dantza ikasketak ez zirelako konsideratzen ikasketak. Bai, Bai. Ni bueltatu nintzenean Kubatikan, nire ikasleak izan ziren Madrilen dantzako lehenengo promozioa. Baina ni joan nintzenean ezin zen ikasi unibertsitatean dantza hemen. Bai, egia da hori izan dela urte gutxitako aldaketa, ez? Ja urtea pasadia, baina bai, gutxi pasadia. 2003 garren urtetik. 15 bat edo... Bai, urte gutxi dira, bai. Egia da, ez? Azkenean, beti egiten dugu, ez, elkarrizketetan arteari buruz, eta beti artea batzutan ez dela, edo ez dela izan, edo ez dela kontsideratu lanbide bat. Ez? Eta orduan, hori zailtasuna jartzen dio pertsona hori, ez? Bide hori aukeratzeko eta... Bai, egia da. Inork ez du planteatzen bere bizimodua izan daitekela, eta hortan ikasi, hortaz bizi, oso zaila da. Artista, edozein artistentzat, baina bai dantzariak dira azkenengoak. Uste dut zinea, musika, askoz ez konsiderazio hobeagoa daukatela. Dantzaria gelitzen dira oso atzean, eta gainera fizikoki motzagoa da edo izan daiteke lanbide profesionala bezala eramateko zailtasun bada. Kirolarien moduan, ez? Azkenen gorputza badago puntu bat ezin duela... Bai, izan daiteke gero koreografoa edo irakaslea, eta kirolariak bezala egin daitezke entrenatzaileak, baina egia da, inork ez dizula esaten, aukeratu bizimodu hau. Claro. Alai eta biziko zara, jende guztiak trabak ipintzen dizkizu. Txoratuta zaudela esaten dizute. Ez dute onartzen, ez dizute laguntzen, eta gainera neska izan da, daudela pila bat, ja da beste zailtasun bat. Orduan oso zaila da, gustora sentitzea aukeratu duzun bidean. Eta familia eta lagunen bultzada ere ez zenuen izan? Lagunena ez, lagunak bat ere ez. Familian bai, lagundu zidaten sorte hori eduki dut. Zer nahi duzu egin? Hau, egin. Gustatzen zaizuna egin, ze gero edo zer gauza egin beharko duzu bizitzeko. Baina beti bultzan naute, hori, niri gustatzen zitzaidana aukeratzea. Eskerrak. Ja, eskerrak, ez? Batzutan hori zaila da, ez? Bai. Eta seme alabak batzutan kexatu egin dira hortaz, ez? Ni hau egin nahi dut, baina ez dut gurasoen... Nire gurasoak adibidez nire aitak beti esaten zidan. Zu nota honak ateratzen dituzula, ez dakizer, bakizer, zeo zer ikasi, unibertsitatea joan, zeo zer ikasi. Eta orduan aurkitu nuen posibilitatea Kuban, unibertsitatea egiteko dantzakoa, eta telefonoz egin nion, hori, aukeratu zidaten edo pasanituen frogak, eta deitu nion abanatikan, eta aita, zer, zu nahi duzuna egingo dut, unibertsitatera noa. Dantzakoa. Izan zen dei interesgarria. Niretzako izan zen pixu bat kentzea gainetikan, eta egia da, dantzari bezala, motzagoa dela bizitza, baina unibertsitatean burua asko irekitzen zaizu, asko ezagutzen duzu, eta bideak ematen dizkizu gero ikerketak eta jarraitzeko pixkatxo bat hor bizian zehar, niri asko lagundu nau, eta oso gustora. Gogorra izan zen, 4 urte kanpoan egotea, oso urruti, baina... Eta gainera hori Kuban, ez? Osea, ez dela hemen, Frantzian edo, ez? Ez, beste kultura bat, eta gabonak beti kanpoan, eta ez dakit, medikua, baina da guztia. Beraiek kultura eta artistak dauzkate hemen, goian. Bai, nahiko famatua da, ez? Bai, orduan aprobetxatu nuen pila bat eta izan zen zoragarria prozesua, baina bizimodua oso ezberdina da. Orduan faltan botatzen nuen
faltan botatzen nun, ez dakit, bueno, itxasoa lehenengo gauza, baina... Baina Kuban irla bat da, ez? Ez bai, da berdina. baina ez daka, lehenengo usaina, ez da berdina, han ez dago hemen bezala berderik, ez da bezala. Claro. Oso ez berdina da. Osa, zurea da Kantauri itxasoa, ez? Bai. Hor zarautzko... Bai. Bai, oso gustora nago mendian, Nafarroan. Egia esan, toki askotan bizi izan naiz eta Nafarroan aurkitu naiz ongi, itsasoa ez dut faltan botatzen, orain bizi naizen tokian, bai. Interesgarria. Bai, agian mugituko nintzen tokiz, baina gustora gelditu naiz desojon. Claro, agian baita ere hori da gauza, ez? Osea, igual, nonbaiten ez baldin bazara guztiz kokatzen asisten zara gauza guztia faltan botatzen, ez? Hango itxaso, hango ezagik zer, ez? Baina ez zarelako guztiz kokatzen, ez? Leku berri horretan edo kultura berri horretan edo... Bai, eta hemen gustora, Nafarroan gustora aurketu naiz, bai. Eta gero, Kubako zein interesgarria iruditzen zaidan hemen karrera moduan ez ukitzea, ez artea eta dantza eta han bai horrela kontsideratzen zela? Bai, eta gainera dauzkate programak 40 urte edo 44 urtero begiratzen dituzte, repasatzen dituzte, bere daukaten sistema erakusteko artea da kristona. Eta, bueno, metodologia ikasi nuen pila bat, pedagogia. Gainera, klaro, nik ikastera joan nintzenean, ja klaseak eman nituen. Hil zen nire herriko irakaslea, eta zegoen beste neska gazte bat, bigarrengo semearekin haurdun gelditu zaren hasi nintzen esperientzia ukitzen, ikasleekin. Eta, klaro, nik ikastera jatu nintzenean, guztia zen interesgarria niretzat, ez bakarrik dantza egitea, baizik eta ja kontaktu eduki nuen beste aldearekin eta eskertzen nuen ezagupen guztiak. Bai, tresna gehiago ez, eskuratzea, gero praktikan jarri ahal izateko. Bai. Orduan egin zenuen Donosti, Bilbo, Bartzelona eta Bartzelona, Kuba. Eta Bartzelonan zer egin zenuen hortartean? Bartzelonan egon nintzen kurtso bat eta akademia baten egun guztiak hiru klase egunean hartzen ditun, 6 ordu, teknikakoak, dantza garaikidekoak. Bartzelonan dago kriston mugimendua, eta daude irakasle ezberdinak. Orduan hor, aberastu nintzen pila bat. Eta izan nuen irakasle bat kubatarra. Bale, hor zegoen linka edo, ez? Bai. Behin nengoen zarautzen eta, Kuban dira kristonak, badaukat irakasle, gehien gustatzen zaidan irakaslea, teknika lantzen duena, baina dantzatzen sentitzen zara klase guztian, kubatarra da, ez dakiz zer, ni daukat lagun bat Kuban, deituko dugu, eta esango dizut nola egin behar duzun ara joateko. Eta hurrengo astean deitu zidan. Noemi, abuztuan bukaeran dira froga, patatin, patatan, tututututu, eta agertu nintzen, hola gehiagi pentsatu gabe. Frogak egitera zenekin ez da plaza zenuenik, ez? Hori da. Bantzinen. Bai, eta ailatu nintzen eta oso ongi. Dana sorpresa. Nik uste gehiagi pentsatzen baduten naizela joaten. Karo, azkenean, horrela egin behar dira batzutan gauzak, ez? Bai, zoramena. Baina dantzarekin bakarrikan egiten ditut gauza hauek, ez naiz izan gazte rebelde bat, eta ez. Ni bakarrikan nire rebeldia edo nire originaltasuna izan da beti dantzak eman didan bidearekin. Bueno, eske batzutan ez, lotzen dugu ez persona oso ireki bat edo oso hola ezakit extrovertida edo zu izango zinateke kriston artista, ez? Edo, estenatoki gainean ez zenuen lotxarik izango, baina batzutan aukitzen dituzu, ez? Antzezleak edo dantzari direla oso ezakit, daukatela nahiko disiplina handia, eta direla... Ez dauka zer ikusia, oza dago munduan bezala, denetarik dago. Claro. Azkenean da guztiak kudeatzera eta aurrera bakoitza dauka bere tresna. Hori da. Ez da berdina margotzen baduzu, edo musika egiten baduzu, edo dantzatzen baduzu, baina ez dakit. Niri beti eman dit bidea eta ongi sentitzen naiz dantzaren munduan. Eta dantza egiteari usten badiozu pizkatxo bat, adibidez, konfinamenduan. 4 hilabete geldirik, eta ni enitzen ongi sentitzen. Osea, behar duzu, faltan botatzen duzu. Ematen dizuna ezin da hitzekin esplikatu. Orduan, niretzat, ni dantza gorputzarekin bizi naiz eta nire profesioa egin dut, eta sorte ona daukat. Baina jende gehiago egon beharko litzateke ni bezala aukera egin,
eta dantza partekatu edo bakoitza bere artea partekatu, ze tokia badago munduan guztiontzat. Gero eta gehiago egin, hobeto. Gero eta jende gehiago ezagutzen du, jende gehiago eskatzen du, eta ez dakit, ez da bakarrikan, dantza garaikidea ez da bakarrikan antzokitan gertatzen dena. Bai. Eta hori nola, zure ustez, nola izango litzateke posible agien pedagogian edo hezkuntza sisteman? Musika egiten da, zergatik ez da egiten dantza. Egin daiteke. Erlijioa ikasten da, zergatik ez da ikasiko dantza. Niri iruditzen zait, eskolako ikasketak ez dira oso interesgarriak, dira oso itxiak eta gaur egun gainera ni argi daukat, bi seme dauzkat eta ez dakit bere profesioak agian ez dira existitzen, ze aldaketa gaur egun oso azkar dijoa. Eta sortu behar dira lanpostu berriak eta lan berriak eta zeregin berriak, ze makinak egiten dute lana, gero eta gehiago, eta sormena niretzat oso garrantzitsua da. Orduan ez dakit, oso azkar dijoaz aldaketak gaur egun, ez dakit nora eramango gaituen bizitzak, baina bai, artea niretzat oso garrantzitsua da. Praktikatzen duenarentzat, publikoarentzat, eta gero amateur bezala egiten dutenentzat ere bai, asko laguntzen du. Egia da, esan duzuna, sormena, azkenean makinek ezin dute sormena izan, eta... Uste dut ezetz, ez... Sortu dezakete, zerbait zu programatuta, baina zuk lehenengo sormen hori garatu behar duzu eta gero ja makina programatu, ez? Ez que ez zaio ematen garrantzi gehiegi sormenari. Nire ustez, arazo bat duzunean, sortu egin behar duzu soluzioa. Eta sormena blokeatuta baldin badaukazu, zeumeak dira zoragarriak. Eta gero sartzen ditugu dinamika baten, eta hau egin behar da, hau eta hau. Eta hortik anertetzen bazara, gaiztoa, gaizki portatu zara, txoratuta zaude, arraroa zara, kritikatzen zaizu. Orduan oso zaila da, baina sormena da hain garrantzitsua guztirako, bizitzarako. Aldatzeko, zer asmatzeko, ez da artisten gauza bakarrikan, da zientziaren gauza ere bai, orduan bai garrantzitsua da. Eta ni adibidez, ezagutzen ditut zientzia edo bai ikasi duten pertsona asko eta gero baita ere artea egiten dutenak, ez? Eta pentsatzen dugu bata bestetik oso aldenduta daudela, baina gero konturatzen zara linka oso estua dela, ez? Eta harreman handia dutela eta gauza bat bestea elikatu dezakeela, ez? Bai, arrazoia daukazu, bai. Eta gero zergatik aukeratu zenuen Kuba alde batera utzi, hain esperientzia polita izan da, zergatik? Bizitzeko modua ez zitzaidanako gustatzen. Artea bai, eta han ez dago telebista kate pila bat edo ez zeuden, eta antzokira joaten nintzen astero, eta garrantzia handia dauka, baina niri gehiago gustatzen zait Europako mugimendua, artearen espresioa. Orduan, hain motza denez dantzari baten prozesua eta bar esan nuen. Lehen bueltatuko nahi, ze ja hasi nintzen beraie bezala bizitzen, eta badaude gauza batzuk ez zitzaizkidana gustatzen, eta ja nire pertsonalidadea aldatu behar nuen, eta esan nuen ez, guazen aruntz. Eta hobeto. Bai, kultura oso ezberdina dira eta ez negoen gustora han bizitzen. Dantza egiten bai, baina pertsona bezala ez negoen gustora. Orduan, hobeto hemen. Eta etorri zinen Madrilera edo... Bai, hasieran, Zarautzera bueltatu nintzen, baina gero hasi nintzen posgrado bat egiten arte eszenikoetan Madrilen. Titulua... Konbaliatzeko edo... Bai, erantzuna emateko azkarrago hasi nintzenan ikasten, eta egon nintzen lanean, hori Talavera de la Reinan, beste herri batzutan, kanpoan, ni Madrilen, Bartzelonan pasa nuen urtea, hirian ez zitzaidan bat ere gustatu. Oso gogorra izan zen niretzako, orduan herria gustatzen zait, txakurrekin bizitzea, natura, eta aukeratzen ditut hiriak, baina hori, zeo zer egiteko edo joateko lanera edo ikastera, baina nire bizitza gustatzen zait lasait pasatzea, lasaitasuna. Ordu, Nafarroa kriston eskaintza dauka horrekin, herri txiki pila bat,
eta daude herri txiki pila bat kriston bizitza dutenak, herriko denda, ekintzak, eta, bueno, hemen gustora nago. Bai. Egia da, esan duzun alde, no, ez, tituloaren kontua, ze interesgarria da, eta nik uste esan beharra dagoela, arazo handia daudela oraindikan ere tituloen konbaliazioa eta emateko, ez? Ba, eske administrazioan edozein gauza da oso luzea, eta... Bai, baina espezifikoak baita ere artearekin, osea, azkenean, badirudi, ez? Eske, Europan adibidez zeuden 200 titulo ezberdin dantzazkoak. Orduan, klaro, ez badago kudeatuta, ez badira ezagutzen, eta hasi behar badira ikasten, nigo gogoratzen naiz, niri eskatzen zizkidaten... Natura guztien deskribapena eta... Hori da, hori da. Bai. Niri eskatzen zizkidaten 324 kredito edo 3.240 ordu. Eta nien eskan, 3.900 eta 95 ordu, todavía me diskutian. Ez, agian egin behar duzu asignatura hau, markatu pasautan, ahordutan. Osa, nahiz kendu disiplina batzuk, ni daukat pasatuta, baino gaindituta, de lejos. Claro. Azkenean lortu nuen, ni izan nintzen lehenengoa, eta nire atzetikan, bidea irekita utzi diet, ara handiren guztiei. Claro. Baina esen erresa izan, eta bai, bueno, gaztean nintzenean, orain bezala, gaztean bestela, baina... Lehen gazteagoa. Bai, lehen gazteagoa nintzen, eta kriston energia neukan administrazioarekin borrokatzeko, eta, orain ez. Bueno, beharrezkoa da, bai, ze bestela... Bai, baina gazteek egin behar dute hori, 20 urtekin, eta horrela, gu ja lasaitasuna berdeu. Ni orain beste prozesu baten dago. Bai, orain nahi ditut gauzak ongi egotea sementzat adibidez, eta beste preokupazio batzu dauzkat, eta ez dakit nun dauden gazteak. Bueno, bagaude, Bai, baina soinu gehiago egin behar duzue. Bai, zuk uste? Bai. Gehiago orain dikan, zuei tokatzen zaizue. Zaila da batzutan, nik uste beti heldutzen joaten garenean, beti kritikatzen ditugu gazteak, ez? Bai. Eta beti uste dugu guk egin dugula gehiago edo, ez? Bueno, nik ez, baina nik uste dut ni baino zarragoak direnak kriston borroka egin dutela, kriston gauzak lortu dituztela, eta gaur egungo gazteak uste dute guztia merezi dutela, eta galduko dituzte eskubide guztiak. Daudela, itxaroten gauzak, ez dakit, ez daukate gu genuen agian da teknologia arazoa. Gaur egun daude horren beste eskaintza denbora galtzeko, atontauta galditzeko telebistaren aurrean edo tabletaren aurrean edo sare sozialekin eta denbora eta bizitza pasatzen zaie, ez egin gabe. Izan daiteke? Uste dut, bai, bere erabilpena dauka, baina asko ikusten ditut atontauta, hola. 5 ordu, 6 ordu, 7 ordu, 8 ordu. Zer da? Nei pena ematen dizkidate gaur egungo gazteak. Gu baino zailago dutela uste dut. Zailtasuna daude. Nik uste baietz, baita ere. Ezin dute aukeratu gu bezala. Daude oso gidatuak eta oso komertzializazioa eta telebistatik sartzen digutena da. Orduan ez daukate aukera, ez daukate pentsatzeko nere eritzia da. Interesgarria izango litzateke, ze hemendik pasa dira, adin guztietako jendeak eta izan ziren baita ere gaztetxo batzuk, 20 urtekoak, eta interesgarria iruditzen zait, igual hemen perspektiba ezberdinak ez hor debate batean jartzea, ze oso modu ezberdinan ikusten... Ditugu gauzak, esperientziak oso ezberdina dira. Bai. Eta ez da zer ikusia dantza edo musika talde pila badaude, musika egiten baduzu, zara guai, baina dantza egiten baduzu, zara el raro. Eta dantza garaikidea egiten baduzu, agian ez dakite ez da zer egiten duzun. Jendeak ez du ezagutzen, niri gertatzen zait. Eskaintzera noa klaseak eta ez dute ezaguten dantza garaikidea. Bueno, eske zaila da baita ere definitzen, ez? Horregatik esan dizut, ez? Eske... Nire ustez, ni frogatu izan dut, bakarrik plazarrangatik, eta baina baditu lagunak dira profesionalak, ez? Dantza garaikidean. Eta kostatzen zaie definitzea, zer den dantza garaikidea, eta... Ni... Argi duzu? Bai.
ez zaitain zala iruditzen. Bai daude estilo pila bat eta gusto pila bat, baina musikan ere bai. Gaur egun daude Bueno, egia da. musika pila bat. Zup, ez? Hori da. Orduan dantzan ere bai. Baina dantza garaikidea dauka kriston askatasuna egiteko denetarik. Orduan ez dut ulertzen zergatik jendea ez dakien zer den, ez duen frogatzen, ez duen eskatzen, ze edozein pertsona sartu daiteke dantza garaikidea egitea. Hori da. Ni daukat ikerketa bat eginda dantza terapiakoa, eta ikerketa egiteko, bueno, eman zidan beka bat lortu nuen egiteko kontak teknikarekin, bikote lana. Eta gaur egun ez dakit nun gelditu den kontaktua pandemiarekin, baina Bai, hori bai da. ze garrantzia duen kontaktua eta kontaktuarekin gertatzen diren abestasun, edo. bai, sentsazioak eta bar. Nik uste dut bueltatuko garela, osea, horrelako gauzak egitera, bueno, pertsona gara, ezta? Uste dut behar batzuk ditugula eta dantzatzea behar bat da. Planeta guztian dago dantza mota ezberdin pila bat, historia guztian zehar. Orduan, niretzako da, bai, pertsonak behar duen gauza bat, baina hor mosten dugu, gainera mutila jaiotzen bazara gehiago, eta ez baduzu ezagutzen, ez duzu eskatzen. Baina dantza mota ezberdina daude, eta dantzak, bueno, niretzako kirola baino beagoa dira arte guztiak. Baina dantza dauka kirola barneratuta, ekintza fisikoa. Orduan, lortzen dituzu ekintza fisikoaren abantailak eta artearen edo espresioaren abantailak. Bai, sormena garatzeko, ez? Bai, sormena garatzeko eta gero hori partekatzeko familiarekin edo kaleratzen duzunean zure koreografia edo zure dantza ez duzuzu bakarrik gozatzen. Zure publikoak ere bai gozatzen du. Eta kirolak daude irabazten dutenak eta galtzen dutenak, baina artean da erakustea. Orduan, ni kriston abantailak ikusten dizkiot dantzari. Bai. Kudeatu behar da, presupuestoak joan behar dira pizkatxo bat gehiago kulturara. Aldatzen. Bai. Bai, bueno, eta egia da baita ere, adibidez, dantzaren kontuan, guztio dugula dantzari bat gure barrean, ez? Badirudi esaten dizutela, ez? Dantzatzen bali baduzu ondo, bai, eta bestela ez, zer da ondo dantzatzea, ez? Azkenean, ez? Eta hori bai, adibidez, dantza garaikideak ere, bai, horretarako askatasuna ere... Bai, askatasuna ematen digu. Dantza garaikidea gainera lurra erabiltzen du. Lehenengo araua, lurra erabiltzea. Lurrera joaten zarenean, edo nor joan daiteke lurrera, eta lurretikan etzan, eta lurrean sentsazioak aurkitu, eta ni adibidez daukat lagun bat 8 urtekin ez zuela ibiltzen. Eta Alemanian lurrean ipini zuten egiteko lurreko ariketak, eta gaur egun ibiltzen da eta dantzaria da. Eta dauka 185 edo kriston diskapazitatea. Baina fisikoki dantzarekin aurkitu zituen sentsazioak bultzazioten dantzatzera eta hastera, praktikatzera, eta dantza garaikideari, bueno, zor diola bere bizitza dio, baina azkenean baletaeko koreografiak egiten lan egin zuen Habanan ere bai, baleteko, telebistako balet konpainiarekin. Orduan, oso mundu interesgarria eta zoragarria da. Baina egia da hemen ez dela gehiegi baloratzen profesionalki bezala, eta orduan alde batera uzten dugu, eta ez dugu dion garrantzia ematen. Eta zu, azkenean, garrantzia emateko eta daukan duintasuna hor bermatzeko, joan zinen, eta akademia bat edo eskola bat, sortu duzu, ez? Bai, nire ilusioa zen, toki batera joan, ze Londresen pasa nuen ere bai aste santu bat, eta Bartzelonan, Madrilen tailerrak egiteko eta aberasteko idei berriak eta sentsazio berriak edo irakasle berriak frogatzeko, beti denbora pila bat galtzen duzu. Energia pila bat, nun lo egin, gero metro hartu, klasea eta gero joan egin behar zara, eta nire ametsa zen toki batera ailatu hori. Tailerra jaso, klasea jaso, eta gero
eserita edo baskarian eta afarian kudeatu hitz egin eta, bueno, hor esperientzia hori denbora ez galtzea, kriston intensiboa izatea bai klasea eta bai egonaldia, ezta? Eta aurkitu nuen toki bat Nafarroan, eta udaletxekoak esan ziguten baietz, proiektu txiki bat martxan ipintzeko baietz, eta hasi nintzen orain dela 12 urte, dantza udalekuak antolatzen. Eta da urteko momentu interesgarriena niretzako, bai. Ze urtean zehar nabil Lizarralde guztian herriz-herri lanean, baina gero nire zentruan material guztiarekin ni moitu gabe eta energia galdu gabe eta bertan guztia egitea niretzako da zoragarria. Eta, bueno, ikaslei ere bai gustatzen zaie. Aurten badaukat neska bat 10. urtez etorriko dena, 8 urte zituenetik, 18 egingo ditu. Eta askok errepikatzen dute, proiektua beraiekin ere bai handitzen junda, eta lehengo urtean pandemia eta gero, 4 hilabete horiek eta gero, izan zen esperientzia kriston berezia, osea, sentsazioak eta familiak eskertu zuten, ikasleak, bueno, izan zen oso berezia. Eta aurten guztiak datoz berriro, gazteak 6 edo 8 falta dira, batzuk Irlandara noa, Noemi, aurten noa Irlandara, eta bai, PCR, hase gertatzen den. Baina, bai, oso pozik nago, guztiak berriro ikusiko garela, ezagunak direla, ja, nirekin hasten dira urtez urte, eta orduan beraiekin sormena lantzen dugu, dantza garaikidean egiten duzu sormena taldekoa, ez da bakarrikan nirea. Orduan oso aberasgarria da prozesua. Zeia ezagutzen naute eta ere bai, bueno, ni beraiei eta langilei, nire lantaldekoei guztiei bakarrikan eskatzen diet, bakoitzak mahai gainean ipintzea lo mejor de ellos mismos. Momentu bat. Eta kriston esperientzia polita da, bai. Badago guraso bat, 3 alaba dazkana, eta Noemi, aurten berriro vitamina hartzera dijoa 3 errepikatu nahi dutela. Eta bai, vitamina urte guztirako, egia da. Kriston egiten gara hor mendira isolatu, eta mendian isolatu, bakarrikan daukagu gure artean dantza gustatzen zaigula pentsatu besterik ez, eta bakoitzari gustatzen zaiona, duen esperientzia, nola sentitzen den arabera, hasten gara hor sormen bat egiten, eta vitamina urte guztirako. Ze interesgarria. Bai. Eta bakarrita gaztetxoentzat eta txikientzat edo baita ere helduak ere? Helduak ere etor daitezke, egiten ditugu residentzia artistikoa, baina dira gauzatxo txikiagoak. Egia esan 12 urte darama dantza udalekuekin, ere bai egiten dut orain inteligentzia emozionala artearekin, eta aurten ere bai egingo dugu Vivencias en pandemia, kolaboratzaile ezberdinekin. Kudeatzeko gauza ezberdinak, akuarela Waldorf eta horrelako ekintzak egingo ditugu, ezta? Sormena, guztia da sormena lantzea, baina dantza da 12 urte... Gorakoentzat edo? Ez, bale. 5 urte gorakoentzat. Bale. Bai, udalekoetan parte hartzen dituzte txikiak, eta gero handitzen direnean, ez dakit, eskaintza asko daude edo ez da parte hartzen modu berdinean, ez da 12 urtekin edo 14kin. Lehengo urtean eukin nuen gazteen taldea izan zen handiena. Ze pandemiak lortu zuen, kanpora ezin ziren joan pertsonak eta nire ikasle hoi guztiak hasi ziren deitzen. Noemi, tokia badago! Bai, tokia badago, azkena, bai. Eta lehengo urtean izan zen berezia pandemiarengatik. Claro, eske nola eragin zizuten edo nola eragin dizue oraindik daude arrastoak hor pandemiaren kontu guzti hau? Beldurra oso errespetagarria da, eta beldurra asko pasa izan dute adin guztietan. Orduan, esperientzia bakoitza ezberdina izan da. Ni lehengo urtean adibidez, parte hartzaileak nituen eta apuntatuta, eta igual lagun talde bat erdia etorri ziren eta beste erdia ez.
Osea, izan zen, beraien artean ja azerreta, ez azerretu, bakoitza bere esperientzia dauka, eta beldurra gainditzen goaz arabera, emango diogu buelta. Baina, umeekin, ekintza fisikoa dela, musukoarekin, ikusi ditut mareoak, buruko minak, txikiak ez daukate horren besteko arazoa, beraiek kudeatzen dute. Bueno, gainera txikiek ez dute... Baina gazteek, Claro. Gazteek arriskutsua dira gazteak. Bai, ze nahi dute dantzatu, daude dantzatzen, eta zuk ikusten duzu kolorea galtzen dutela. Dute topera joan. Bai, topera doaz, eta pizkatxo bat arriskutsua dira. Bai, 12, 13 urtekin. Eta gero kontaktuaren kontuan nola jorratu duzu edo, zegoen jendea pixkat hori... Lehengo udaran adibidez ez genuen egin. Vale. Jorratu genuen kontakturik gabe, ziurtasuna sentitu nahi genuelako eta distantzian, kriston espazio handia daukat, eta distantzian egin genuen lan, aurten, aiatzen direnean guztiak bezarkatuko ditut. Ez lehengo urtean izan zen, ikasi duguna, azkenengo urtean izan da, potentea. Bai, lasaitzeko eta normalizatzeko gauza asko. Baina kontaktua adibidez, alde batera utzi genuen, egin genuen kontaktua objektuekin. Bakoitzak objektu berezi batekin edo aulkiekin, baina ez zitzaien gustatzen. Gero inkestetan, hau gutxien gustatu zaiguna. Hau ez dakizera, hau nik esaten nuen, kristona aldaketa eta evoluzioa egin dugu. Ez dakita aurten nola hartuko duten, ze, klaro, uztailean, beroarekin, kontaktua egitea, sakrifizioa musukoa erabili beharko dute, agian nahiago dugu distantzian landu gorputza eta kontaktu bizuala eta kontaktua beste modu baten ez izatea. Kontaktu fisikoa. Ingeleraz kontak esan nahi du kontakto eta, ikutu eta komunikatu. Orduan, klaro, komunikazioa biztarekin egin daiteke, arnazketarekin egin daiteke, modu askotan. Baina bai dela zure gorpuarekin egin ditzakezun gauzak, beste gorputz batekin ikutzen zarenean, aberazten da eta multiplikatzen da pila bat. Orduan oso interesgarria da, niretzako da, nire tresna bereziena kontaktua da. Oso ezberdina da, kontakturik gabe edo kontakturekin egitea? Bai. Ez da berdina dantza zu bakarrik egitea, zu lurrarekin edo objektu batekin edo beste pertsona batekin harremanetan sartzea. Oso ezberdina da. Orduan, magia gertatzen da. Magia gertatzen da. Eta arauak urte guztian egon dira, hori bikote berdina erabili behar duzula kurtzo guztia, bikote aldaketari gabe, eta musukoarekin. Ea orain udaran, zer hobetzen den protokoloa oain ekainan bukaeran aterako dute beste normatiba bat eta kentzen duten. Ni badaukat eszenatoki bat kanpoan, al aire libre, eta orduan... Bueno, hori igual abidez izan daiteke hor alternatiba bat, ez? Bai. Eta orduan gustatuko litzaidake, ez izatea derrigorrezkoa musukoa. Bakoitza erabiltzen du ziurtasuna ematen badio, ala ez. Baina, klaro, ez da berdina ordu laurdena, ordu erdi ipintzea edo udaleku baten egotea, ekintza guztiak izatea musukoarekin eta distantzia gabe eta kezka niretzat hori da. Aste guztia pasatzea eta alde hobeto egoteko behar dugu arnastu eta distantziak erabili tailerretan eta gero denbora librean jarriko dute musukoa. Ohitu dira, beraien ni baino hobeto daramate, baina ni espresioa ez ikustea. Claro. Ez da faltan botatzen dudala, eske komunikazioa arazoak dauzkate beraien artean. Ez dute ikusten, ez dira ulertzen, abotza ez da berdin ertetzen, gainera euskaraz lan egiten baduzu galtzen da ere bai espresioa eta bar, ikasle guztiak ez daukate euskara altua edo maila altua, bai. Orduan txikiekin ere bai arazo bada. Niretzat musukoa komunikazioan arazo bada. Eta gainera musikarekin lan egiten dugunez, eta distantzian, ja, da, azkenian horrela hitz egiten dugu. Bat, ezke musukoa da galera. Baina, bueno, hobe hori etxean egon baino. Hori da. Azkenian, positiboa izan behar gara. Bai, zertarako baldin badu, erabiliko dugu, baina egia da galera dela eta kontuz erabili behar dela, eta
Ni ur botella eramatea eskatzen diet, ikusteko aurpegiak, koloreak, ikusteko ongi dauden, ala ez, bai, garrantzitsua da. Ordu asko dirata. Hidratazioa da... Beharrezkoa. Bai. Eta etorkizunera begira nola ikusten duzu kontu guzti honen... Nik ikusten dut... Ez dakit, kultura normaltasunera joango da. Bale. Nik uste dut normaltasunera joango dira behar dutelako. Bai publikoak, bai profesionalak, eta dagoeneko ikusi da kultura ziurra dela, egin daitekela. Arazoak ez daude kontzertuetan edo antzokietan, arazoak daude beste toki batzutan. Orduan, hori aurrera doan arabera eta gero hain ongi sentitzen da, ez dakit, pertsona batzuk margotzen, beste batzuk dantzatzen, beste batzuk guztiak ez bukatzeko salud mental, uste dut eskatuko dutela, osea, nei hori iruditzen zait, eta hori da nire ametsa ere bai, Baina, claro, horretan zaude. Naiz eta poliki izan, jendeak behar du, eta azkenean zer irabazten du, zure beharrak, eta behar emozionalak daude, eta haundiak gainera, edo zure beldurrak. Hor ipintzen duzu, eta bakoitzan esperientzian arabera, edo bakoitzaren gorputzan arabera, buruan arabera, aukeratzen duzu. Beldurra gainditu, eta zerrekin gainditu. Ez da berdina antzokira joatea, edo astero biltzea talde batekin egiteko dantza, ez berdina da. Baina, karo, beharrak ditugu. Orduan, beldurra alde batera uzten dugunean, gure beharrak begiratzen ditugunean, normaltasunera joaten gara, portaeran eta kultura kontsumoan eta kultura egiten. Ni gutxienez. Ni telebista itzali nuen eta hobeto bizi naiz, bai. Bai, egia da batzutan, ez? Telebista jartzen digula hor. Bai. Hemen gaude, baina. Bai, baina beldurra notiziak, da Bai. alde batera utzi, ze gainera mundua da gauza bat, eta zu bizizaren tokia da beste gauza bat, eta ez duzu somatzen, ze gelditzen bazara etxean sartuta, ez zara konturatzen dituzun gauza polit pila bat egunero. Egunerokotasuan, osea, garrantzitsua da egunero bizitzea eta ez beti ezin gara joan oporretara, ezin gara ez dakiz zer, egunerokotasuna daukaguna hemen, aprobetxatu dezagun eta pixkanaka, normaltasunera joan behar dugu, ze nahiko zoramena izan da orain arte. Utzi gara gehiegi. Nik uste dute jendea gogoa duela. Mugitzeko, gauzak ikusteko, gauzak egiteko. Bai, eta gainera, arte eszenikoak duten zuzeneko harreman hori baita ere oso interesgarria da, ez? Bai. Eta azkenean, naiz eta hori 4 hilabete horietan eta kontsumitu dugun asko in streaming edo horrelakoetan, gero zuzenekoa ere... Berezia da, magia da, zuzenean magikoa da. Eta hori... Bai, badaude bideoartista batzuk kristolanak egiten dituztenak, ados nago, baina teknologia ez da berdina pertsonak ikustea eta somatzea eta sentitzea. Energia hemen daukazu, ez da pantaila baten, ez da kaser ikusirik. Hori da, futbola ikusi zuzenean ala telebistan. Hori da, bai, guztia. Igual. Claro, bai. Edo pertsona bat bideodei bat egin edo zuzenean ikusi. Oso ezberdina da, bai. Horrela izatea espero dugu eta ea, hemendik gutxira egon gaitezken kontakt eta horrelako gauzak egiten, bai. Aukeratu pertsonekin eta datak eta ongi egin, baina ziurtasun protokolo guztiak ipiniz, baina gauza interesgarriak eta politak egiten. Ongi sentitzeko, hobeto egoteko, hobeto bizitzeko eta partekatzeko. Mila esker, Noemi, etortzeagatik. Zuei arte eszenikoak pizkatxo bat zaintzeagatik eta ea publikoak eta entzuleak ere bai eskatzen duten. Bai, horretan gaude, aldugun hor alea edo pizkatxo bat lantzen. Hori da, eta ea.